Proiektu hasi izan pixkat kultur eskubideen inguruan lanketa bat egiteko eta azterketa bat egiteko ikusteko kultur eskubideen gaia zertan zen Euskal Herrian. Zoragarria izan da ikustea Euskal Herriko eragile diferenteek zenolako konfiantzan eta zenolako lasaitasunekin da planteatu dituzte orain arteko ondorioak eta aurrea begirako lanildoak zeintzuk izan daitezken. Oso interesgarria izan da ze hiru talde ginen. Sortzaileek, kulturteknikariok, irakasleok. Eztabaidatzen egon gara Nicolas Barbierik proposatzen daen hiru dimentsioren inguruan, parte hartzearen inguruan, gobernantza eta sorkuntzaren inguruan. Eskubide kulturarez hitz egiten danean bakoitza ditugu gure kezkak, ez, gure beharrak eta denak ez dira berdinak. Eta nolako egunek laguntzen dute azkenean hau dena sinkronizatzen, hau dena engranatzen. Duan egia esan oso interesgarri joan da. Gutxienez kultur eskubide kontzeptua plazara ekarri da eta horretaz hitz egiten hasi gara. Iruditzen zait euskara sortzen dugunok egon behar dugula gogo eta plaza hauetan ezinbestean hemen ari garelako irudikatzen biharko Euskal Herria. Oso proposamen interesanteak oso eta sakona ikusi dugu bi urtetan gai izan direla konfiantza sare bat osatzeko, hori asko da, lasai hitz egiteko, kritikak ere proposamen bihurtzeko. Pentsatzen dugu pizka bat, enpresaren beharra dela bebai, beste onura komunekin elkarlanean aritzea. Kultura eta hezkuntza eta lankidetza ere guztion onura dira, ez? Uste dugu beharrezkoa dela uztarpen hori. Uste dut gakoa gaitasunean jarri behar dugula, eta horretan euskarazko sorkuntzak uste dut itzelezko ekarpena egin dezakela. Batez ben nire ustez interesgarria dana, maila teoriko batetik nola hasial garen lurreratzen edo. Prozesuak martxan jarri eta bakoitzak adibidez irakasle moduan zer egin dezakenik, teknikari moduan zer egin dezakenik, ne euskara elkartian nau auzoan zer egin dezakenik, honi aportatzeko eta ikustea danok helburu komuna deula. Uste dut horrek balio dezakela biharretzi herri honek beharko lukeen kultur politika sendo bat egiten laguntzeko. Eta gainera ilusia sortu da kongresuan aurkeutelako asmo handiko proposamen bat. Ikusiko duzue.